Kaixo, Aitor Magatzaga naiz, eta irakaskuntzarako gaitasun digitalan bebi bilbide hontan, lehenbiziko ataza, izango litzake bi A, hau, adimen artifizialakin eduki digitalak nola sortu. Sortzia eta azalpena, nola indeun prozesua, ezta? Hemen ere eskatzeiguna da, iteko gure probak eduki digitalak sortzen, edo infografi bat, edo aurkezpen bat. Nire kasuan aurkezpen bat. Baina modu desberdinetan. Eta gero hori azaltzeko bideo hontan. Orduan, kursuan ziar jasoitugun apunteo bideo horietan erakutsi zaizkigun moduakin, gehi, bestela topatu dituten beste modu pare batekin, inditut aurkezpen desberdinak. Da baino hori azalduko nuke, bai? Bi modu banatuko nituzke. Batetikan, testua, bilatzia, egokitzia eta guzti hori ohiko zeakin, testua bilatzeko, dokumentua bilatzeko Perplexity biliz, gero horren laburpenako igual chat PDF-nin, edo zuzenean gai batetaz galdetzeko da aurkezpeniako testua proposatzeko, chat GPT eskatuz. Eta bestela, litzazke, zuzenian aurkezpenak sortzeko dauen adimen artifizialeko tresnak, hemen proposatu zitzaigun Bisme, edo baita Canva, Dakana, edo Gamma. Ezta? Orduan, lehenik eta behin. Guk nahi deu lan batin ze baten inguruan. Ikasleakin nahi deu lan du segurtasuna, eta lan babesak, kasu hontan elektrizitatean arloan, o automatizazio eta robotika industrialian, Nik zehazki gaztelerazko taldean ematet, eta orduan materiala prestatzeko, gazteleraz bilatu ditut edukiak. Orduan, hau litzake Perplexity, eta hemen batez bat ingo deuna gai batetaz, beak interneten daun eduki bilatu eta proposatu iteitu, eta orduan, gai horren inguruan, iteuna da, webgune, dokumentu eta guzti horiek bilatu, proposatu, erakutzi. Orduan nik eskatu jotena, lan babesak eta guzti honen inguruan elektrizitatea arloan, ze manual, apunte, o topatzeko PDF-en. Eta hemen juntzait topatzen, ezta? Hauetako guzti hauek izango liake. Hemen dao laburpen bezala, zein dian, Eta gero honen inguruan gai gehiago proposatu ditu. Hemendikan hasita, nahi aldezu gidak edo topatzia guzti hori. Ezta? Karo, hain etorriko litzaken lana da, hauek aztertzia. Nik abola saletikan behitzeko, hau litzake bat, proposatu itena, hau bestia, eguneratu iritu zait, eta gero beste bat hau, orduan, nahi gustatu zait. Eta indetena da, dokumentua jetxi, Gero, merko nuke irakurri aztertu guzti hori. Orduan, urrena ibilieten herramienta izan da chat PDF, Eta bertan, esatezian, ze dokumentu nahi nuen aztertzia, gehitu jot, eta esateit, zertaz di joan, da guzti hori, eta nik esan jot behitu. Kasu hontan, dokumentu hontatik nahi detelain aurkezpen bat, 12-14 diapositibakoa, eta, laburtuko zian testua, diapositibaien eduki bezala. Eta hemen indit, bere lana, uste zuen bezala, askar batean, moduari nian, nahi detela bakoitzian ez hain laburtu izan da, eta eduki geixioa saltzia, esan dio, behitu. Indezun lana gustatzen zait, ala eta guztiz nahiko nuke, diapositibako itzen, testu geixio hain ezein laburtu izatea. Hemen dago, bigarrengo berzio bat sakonakoa. Aurkezpenan testuana. Gero horrekin, inberko nukena, gustatu baldin bazait, nire balizko aurkezpen bat prestatzen nahi baldin ba naiz,
bikoiztu, eta, bueno, hoi betiko, bai, hemen prestatu, osea, itxatxi, hor jarri den testua. Bai, berrau, eskatola egokitzen bat. Bueno, hori litzake modu bat. Bai, zandakoa perplexity biliet, topatzeko materiala, eta gero bat gustatu zaitenien, bueno, guzti hontan material hauek aztertzeko, eta demora gehiago eskatzeko, eta nik testu hauek egokitu, eta... Vale, urrengo eskema izango litzake, zehazki, ChatGPT, bueno, ChatGPT esatet, eta hemen ja Gemini, Copilot, edo nolako zinik, esatia, behitu, nahi detin aurkezpen bat, ba, segurtasuna, arrisku eta segurtasunen inguruan, alako ziklotan, eta, bueno, malau diapositiban, testu nahiko lukela, eta hemen gainean nik jartzen jot, ba, ze puntu batzuk. Eta ingo daltzeniak testua zeharako. Aurkezpenan diapositibantzako, hemen txe, bere aurreneko proposamena. Leheno gertatuan bezala, bai, esan diot, bai, baino nahiko nuke diapositibako itzan edukia zabalagoa izatea. Eta, bueno, segidan indit, bai? Eta esan deuna, hemen gustatzen aldin bazait, lehen bezala, itxatxiko nuke testua eta nipini. Bai? Bueno, hori, baino hau ez da ja topatueten dokumentuan arabera, behak ni jarri joten puntuen arabera. Da gero, pixkat PDF indeten narira, o antzeko, esan diot, bueno, eta aldiz nik dokumentu emate aldin baizut, lehen ikusten nion geana, ingo zeniak testua ba, malau bat diapositibaiteko, eta hemen laburtuit, ba, chat PDF ekin duen lanan antzekoa. Igual bestera batea. Nita aurrengo bersio bat, eta ba, nahiko nukela sakonago izatea. Bai? Eta orduan, ba, segurtasunez lan aiteko, bai? Txindian moduak. Ba, lehen nahi duen bezala. Bueno, hau, probak iten nahi nez noski. Vale, ba, hemen txatxiko nuke. Hemen. Vale? Bai. Eta gero horrekin, guzti horrekin lotuta, esan berko nuke, esan bertela hau, bueno, bain ditu testu desberdinak, ezta? Aurkezpen, Aitor Magatzagak prestatu du, adimen artifiziala erabiliz testu eta egitiro proposamenetako edukia, ba, lizentzio honen pian dao, bai? Hoi kopiatuko nuke, eta nire aurkezpenian nunbait, bai? Batan aldako tokilan, iruitze zaiten tokilan, itxatxik, ezta? Vale. Bueno, hori litzake orduan lan aiteko modu bat. Eta geho bestiak esan deuna, zian, ba, nik hartzaldin bat. Hemen kopiatu den testu hau. Esan dugu. Gen eskala, bizme izen haun orkezpena sortzeko, zehazki kurso honetan proposatuta, bueno, manik esate dut sortzeko, adimen artifizialakin, zata itzen nahi dezu, zuzenian, zerteko pixka mantzo. Vale. Hemen itxatxiko jot. Bai. Bitartian berdina ingoet. Bai. Ze estilo nahiko nuken esateit. Bueno, ba, hemen daskat estilo desberdinak. Bueno, hain izagat denbora asko, baino, zehazki, ba, igual. A ver. Bai, oso hona gustatzen zaitela. Esango jat estilo ibiltzeko.
Zateit lantzen nahi dela, bai? Bueno, hemen ikuste zuen bezala, haure ordaindu gabe, dakatela bilera oinarrizko bat, eta gero gehiago ibiltzen eziozkeo, sakonago ibiltzen eziozkeo, hoxe, ordaindu berdet. Este dice gertatza jo, mantzo xamar da bilela. Bueno, bitartian, kanba jarriko ez martxan. Bai? Hemen bai, izan berko nioke. Kanba ia. Zango itardun, zen ezuin. Nahi dut, sortu orkezpen bat, zelentzako, eskuntzan, estilua, digital itxurakoa, zeluzera, 5-15 horri artian, eta esate dit. Zei ezu zein nahi desu. Bai? Eta gamma kin bitartian izan. Bueno, ikuste zuen bezala kanba izaititen indize mouko bat. Bai? Esateit. Bueno, ados altzaude. Oso zerbait gehitu nezu. Hau, denbora eukiko banon, hau da momentua zeak gehitzeko. Atalak guzti hori, bai? Baina, bueno, guain pixka eta saletik ikusten nahi gehan olain, orduan, sortu jazu. Bai. Vale. Orduan, adimen artifizialakin sortu aurkezpen bat. Karo, ze gertatzea hemen, ordaindu gabe, 10 modulo ditzio, 10 diapositibarteko ze bat dela, bai? Zein edo orduan, hemen esate jot, nahiko nuke dokumentu bat 12-14, bueno, esango jot, 10 diapositibakin. Bai? Ikusteko behintzat azera batean. Vale. Zera, eta 6 kuntzetan. Bai? Vale. Izan dit, Bismek sortu duela. Orduan, hemen ja editatzekoan sortu berko nitzake. Kanbak, indizkit estilo proposamenak, hau bat. Hau beste bat. Nuski, irudiak eta dana behar sortu ditu. Bai. Eta abia puntu bezala hartu erko nuke hemen gehiena gustatzen nahi zaitena. Vale, josan, hau. Eta esango jot, kolore paleta aldeta aldatu. Baina, editatzeko. Eta gamakin, hemen. Esateit, zenbat testu nahizu? Eta jatua, Lucia. Ze estilo? Hauxe. Bai? Irudi adimen artifizialekin sortuta. Arregazki fotorealistak. Irudi, markatu. Eta, dut sortzeko. Vale. Baitu, hau da Bismek sortu itena. Eta gero hemen ja editatu alko, no? Hau da Kanbak sortu itena. Eta aldiz, hau da gamma sortzen nahi dana momentuan. Bai? Eta, bueno, abia puntu bezala hoxe litzake, bai? Urrena sakonduko dugu.